Jepa, peña, goizeko 7 dira. Berantz nua, eta ez dut piperrik ikusten. Ez da filtro bat. Lainoa da. Flipante, Gainera, erabat moskorna oraindik. Zunduzue, espero dut motoserra daraman zoro batez izatea. Ei, baina zerbait gertatzen bazait. Agur, esan nahi dizueten hori. Eta horrela izan banaizuekin, barkatu. Agur. Esan? Baina maila ondo dago? Bale, untxe noa. Zer gertatu da? Txen momentu bat. Joder. Amaia ondo dago, baina ematen du lagunetako bat desagertu dela. Mendian? Bai, joan egin behar. Ez zoaz etxera, bale? Ontsa dituko izuz kotxetik. Telefono hau itzalita edo estaldurarik gabe dago. Telefono hau itzalita edo estaldurarik gabe dago. Ondo zaude? Bai? Eta mutilak? Maite. Nintzen ator, bale? Desagertu dena Jon Agirre da. Bakarrik jaitsi da futbol partida zuelako, baina ez da gertu. Bere entrenatzaileak aitari abisatu dio. Eta honek eskatuta beste gazetako baten aitari deitu dio. David. Bai, ezagutzen dut. Berak bazekien hemen egongo zirela eta elkarrekin etorri dira. Eta Iñaki, Jonen aita? Bere semearen bila igo da. Bera bakarrik? Txaroteko esan diogu, baina alperrik izan da. Bidali bi unitate bere bila, nahikoa dugu desagertu batekin. Badakigu Jon nola torri zen honaino? Bai, bere motorrean. Hortxe dago. Venga, Janella, kago haiko zaigo. Galdu zinen uste nuen. Bero. Hartu kaskoa, Berandu ez, beti bezala. Begira, zekarri dugu. Barkatuta zaudet, ordu. Bai, eta zuek? Patatak eta bete. Ala. Ba, bideo bat anerentzat. Ane, faltan botatzen zaitugula. Bueno, tenek ez, Jonek bat ere ez. Bueno, igual bai. Sosa bat zara, Anetxu. Jon, esan zerbait zuen eskari? Ane, musutxua. Vale.
Bai. Hace movida. Aurkituko dugu, bale? Lasai. Bueno, a ber, orain neska mutilei eskatuko diegu sartzeko gertatutakoa kontatzera. Zuek hemen itxaron dezakezu ez gara asko luzatuko. Bale, bagoaz emarrura. Ez? Ane, zu ez, mitia. Zu gobe joan etxera eta atxedan hartu. Hemen itxarongo dizuet. Ongi zaudete? Norbaitek komunera joan behar du? Beitu, hemen daukazu ez zer jateko. Otzik edo baduzue, esan, bale? Bueno. Edonon dagoela ere Maitek aurkitu ingo du. Oso ona da. Irakasle bat, ikasle bati, tabako eskaintzen. Enteratzen badia betiko kaleratuko naute. Nik ere ez nuen nahi Amaia Aragora joatea. Niri gurasoek baimena eman zidaten. Baina ez nuen nahi izan. Ikasi behar nuen. Gure betiko Ane. Ikasle perfektu eta arduratsua. Bere ala bukatuko dugu, Imaginatzen dut gurasoekin egoteko desiatzen egongo zaretela, ezta? Bueno. Komisario jauna. Bale. Hasi baino lehen. Argi gelditu dadila, hemen esaten duzuen guztia, hemen geldituko dela. Ez da komisariatik aterako. Baliabide guztiak martxan jarri ditugu Jon aurkitzeko. Baina zuen laguntza beharko dugu. Dakigunagatik, zuek izan zarete azkenak Jon ikusten. Beraz, gure lekukoak zarete. Ados? Bueno, zuen aldetik parte hartzen diagoa beharko dugu, Bestela oso zaila izango da. Bale? Venga. Has gaitezen orduan. Jon bakarrik jaitsi da? Norbaitek ikusi du irtetzen? Nik. Berarekin hitz egin dut. Zertan partiduan. Estu beharko, dio. Flipaua. Itxe ingo du, ero. Ale, agur. Asko liatu zarete ez da? Venga, ez izan lotxatiak. Konta edazu ez ere egin duzuen.